Danimarkara bidaiatuko dugu gaurkoan, horren ezaguna ez da hiri batera, Odensera, eta handako gure zain Unai Garzia oñatiarra. Australiara gustatu jaten fatia, jente asko ezautut bertan ikasten egon dana eta oso klima honako beraz lehenengo aukera bezala. Esan honekin New York, bertan bizitan egon naiz eta eksperimentu bezala oso ideia ona pentsaintzat. Esan honetzen nola lehenengoa Italiera, erderakin nahiko zerikusi handixako, beraz nik uste nahiko erraxa izango dela, eta apur bat azkarra baita. Ironikoki, danesa esan bihot, zaiaketan abil ikasten, baina oso zaila da eta oso azkarri jendabe berba eta oso zara eta raro bezala jendabe. Orduan gogorra da. Naiz eta Danimarkaren onontxo bertan nik esan honeke berua. Kaixo Unai, zer moduz? Kaixo, ja Dinamarkako udia disfrutaien hemendik. Ja, oporretan dagoeneko edo? Bai, ja dana gainituta lehenengoan. Plan askoik ez, baina justo aste honetan Italiara noia oporretan. Eta disfrutaiera. Ja, urte bete, Danimarkan, asko bidaiatu izan duzu? Bai, egisa esan hemen kultura txiki bat edo badau, apur bat Danimarka esploratzeko eta bastante lekutan egon naiz egisa esan. Adibidez, Kopenhagen egon naiz, Aalborgen egon naiz, Aarhusen egon naiz, Skagenen baita egon naiz, apur bat Dinamarka goiti bera ikusita. Bizitzarik jaso duzu, Oñatitik? Justo Oñatitik ez, Oñatitik ez da betorri, baina bai dako lagun bat, Aarhusen da bilena masterra ikasten baita Oñatikoa, nire kuadriakoa, eta elkar bizitatu gara pare bat aldiz, nire fana izan Aarhusea, beha bizitatu eta beha betorri da. Zuk zeuk Oñatira joateko, edo etorteko, otxurarik guakotzu gor zauzenetik? Aia honitzanean, oindala 10 hilabete, eneukan plan askorik etorkizuneako, baina guztira 3 aldiz buelta honaiz. Buelta honintzan asteburu bat, neukalako nire karrerako graduazioa, zentzala azaroan, gero noski gabonetan buelta honaiz, familixatik, eta gero indala hilabete buelta honintzan eskontza bat eukine bela, familixakua, baina udan ez dut uste itzuiko izenik, beste plan batzu dakot, eta nik uste dut urrengo aldixaia zurantek urrengo gabonetan izango dela. Eta ikasturteari dagokizunez, esan duzu dana gainituta eta zer moduz fan da? Asmatu duzu, masterrekin? Egisa esan bai, asko gustautzet. Nire ustez karreria baina askoatik erraxoa izan da. Ez dut eukian beste zaitazun gauzak aprobaiteko. Eta baita egisa da, niri geixo gustatzen gauzak inotela, orduan hori begira oso ondo pasaut. Ze unibertsitatetan eta zer zabitz ikasten, zehazki? Ni nabil ikasten SDU, deiketan da unibertsitatean, Southern Denmark University, deiketan da, Dinamarka hegoaldeko unibertsitatea. Eta nire masterra da matematika aplikatutako masterra. Orokorrean matematika aplikatutako arlo guztietatik aldozu aukeratu, estadistikak, optimizazioa, machine learning baita, nik apur bat tanetatik aukeratu dut, eta geixen guztautxatena edo hobeto pasadotena izan da optimizazio matematikoa egiten. Doakua gainera, masterra, hori ohikoa da Danimarkan? Aldotzut esan, 100% seguru nau, Danimarkako eta Europar Batasuneko ikasle guztientzako doainik dala, bai gradua eta bai masterra, baina ena guzti seguro hezkuntza gratizan maila bajotan, ez da lehenengo hezkuntzan edo bigarren hezkuntzan, baina bai karreria eta bai masterra gratis dira. Ondiok ez du esan, baina Danimarkako Odense irixan zauz? Zelatan bukatu duzu hor, konta iguzu apur bat, zela jauzaen horra? Nian zen nintzen apur bat karrerako laugarren mailan eneguen oso ziur zegin etorkizunean, baina pentsa honen master bat ikia, orduan laugarren mailan hasi nintzen masterra begiraketan, leku desberdinetan, Alemanian, Suezian, Estatu Batuetan, baina leku askotarako apurat berandu nebien zehozetara aplikaileko, eta atzenean Danimarka aukeratu neben. Egisa esan, 100% aukera bakarra izan zen, sorte aukin neben, lehenengoan sartu nintzala, eta egisa da hemen bizikia ez dela bape doainik, ez da oso merkia, baina justo masterra gratis izanez eta etxe bizitza lagunketan
etxe bizitza topaien laguntza asko zen unibertsitatean partez, beraz, erabakin eben ona etortia. Eta apur bat situaieko, Odense dau Fiun izeneko islan, Dinamarka apur bat imaginaiten bozu, dako eskerraldian lur masa handi bat bezala, gero erdixan dau isla bat, eta bertan dago Odense, eta ero eskumatara geldiketan dira Kopenhague eta Suezia. Osa da gutxi gura bera erdixan. Eta irixa bera oso ezaguna ez da, zelakoa da? Ez da oso ezaguna, baina da Danimarkako hirugarren hiria handixena. Gutxi gura bera ustot 200.000 biztanle dakola. Eta egisa da ez da oso famatua mapan, baina zerbait nabarmendu bialdiman eben esan honek edala Hans Christian Andersen, jente askoek ezautuko dau. Umiendako ipuinak eta idazten dauen idazle bat zan. Eta bere liburu ezagunetaikoa, badibidez La Sirenita edo El Patito Feo, beha izan da idazlea. Eta ben bertan jaixotakoa. Esialdirako adibidez, ze eskaintza dako edo, zuk zeuk ze egiten duzu? Lehenengo gauzia inebena onai hau berri izan zen saskibaloiko ekipo bat topau. Saskibaloia asko gustaetxat, orduan hasi nintzen unibertsitateko taldean, saskibaloia jolasten. Eta hori izan da nire aizialdiako forma nagusixena. Baina baita puntan naiz SNN, hemen kamisetan ikusten da. Ez da enpresa bat, baina danak ikaslea dira. Baina jente voluntarixoa eta lagunketan dau evento desberdinak iten, kanpo teatroa, Erasmusean datozen jenten dako bat ezbe, jente ezauketako eta lagunak iteko eta bertan apunta naiz laguntzaile bezala, o voluntarixo bezala. Irixak badako, hola, zure txoko kutxunik? Txoko kutxunena esangonek edala hemengo portua. Portua komilartean, ze itxasontzirik ez dauz, baina justo portuan dauz saskibaloko kantxa batzuk, beti jentia bertan dau jolasten denbora zuen, ordan alzai aurra baloi batekin, lagun batekin, eta beti dagozu bat emat jolasteko. Eta gainea onduan dako barko zahar bat bezala, itxasontzi zahar bat, piztina publiko bihurtuta dauena. Eta orduan bertara alzara fan, saskibalan jolastu, izarde xabotu eta gero igeri lekura fan eta igeri gratis. Hasierako galdera azkarretan aipatu duzu Daniera zail xamarra dela, horko egunerokoan inglesez edo zela moldatzen zara? Bai, gisa da hemen jente guztixa badakila ingelesez, orduan Daniera ez da beharrezko zehoze, baina bai apuntu nintzen Danierako klase batzutara kursu hasieran, 3 ordu hastian. Egisa da ez dago asko lagunketan, zeurak espero hau ezu klasetik kanpo Daniera asko praktiketia eta gure kasuan nola ikasle internazionalez inguratuta gauzen eta denbora inglesez egin duen ez du asko praktikeiten. Baina benetan esaten dut, pertsona baten dako nun bere hizkuntza nagusian irakurten dozuna eta esaten dozuna gutxuera berdina dan, Daniera ikastia oso zaila da. Euskal Herritik doian batentzat, horko gastronomia zelakoa da? Desberdina bai, hemen oso ikua da txerrixa, okera txerrixa eta patatak, errezeta asko dako horrekin. Eta gero, rezeta bat edo nabarrendu behar duke nuke, Danieraz esaten dabe small brot, da pintxo baten antzerakoa, zerealeko gisa dau behian, eta gero goixan pintxoa bezala edo zer gauza alda ipini, baina guten dago paten mazara edo zein taberna edo restaurantetara edo lo que sea, isa beti demoro leku danetan aldo zuto pauz, seguro. Oino, porretan zauzu nahi esan dugu, beste ikasturte bat gehaketasatzu masterrean, eta gero zer, aurrera begira, ze asmo dituzu? Nere intentzioa aurten nola klaserik ez dakoten, dana nere TFM izan bidan, nere intentzioa da lan bat topau ikasle moan, eta ero posible badin bada, urrengo urteetan ziar lan enpresa askotan ikasle moan kontrataien dauen ikasleak gero jarraitu jen daue, behin graduaien zarenean, orduan nahi dut topau enpresa bat nire arluan zer ikusisa dakona ikasetenan aldotena aplikau, eta gero etorkizunera begira enpresa berdinean gelditu, posible baldin bada. Eta ze enpresa estilo izango litzake edo ze aukera dituzu? Aukeratako bat beti da irakasle izatea, baina hemen apurra zaila ikusten dut, ze Daniera zerakustia nahiko Misión Imposible muten da ontsa bertan, baina beste enpresa askotan adiez datu basoekin lana ikia,
bai, alda izan ideia bat, baita optimizazioan, optimizazio matematikoan, adibide bezala ipiniko zut, nire TFMia seguramente izango da ambulantzien distribuzio optimatu paikia, ordan adibidez, naizta ilogikoa emun, adibidez, hospital batekin edalko zemen lan egin, eta nola programa ikenta baita apurat badakiten, igual horrek behirten bidea apurat emuten doztu. Ia ba, suerte dakotzun bide horretan. Mila esker Unai. Esker ba. Egongo gara. Ondo segi, gerarte. Agur.